emoten dau, Adolfo, esaera hori emoten dau, parece que gerota gehiago erabiltzen dugula, baina ondo da edo txarto dau? Ni txarto da honi sekul ez dut Ja, esango. bueno, baina Beti esatzen da inoa hobetu behar dela. euskerarik Edo hobea dala bestea. euskerari txarrena, edo erdera dala euskerari txarrena. Ja. Bueno, orduan, ondo esan da, dago berez, baina eginda igual gehiegi ugaritu. Ezta, gehiegi ugaritu edo eginda bakartu. Ze parece que esateko, lehenago, esatezan, dirudi gaur ez dakizte euri egingo dauela, ezta? Dirudi egun eguzkitzua datorrela, ezta? Bueno, dirudi esate baterako gaur ez dugu esaten asko. Hor markinaldien da asko entzuten da baita beba, begitantzen jaku edo begitantzen jat, lasterre autobusa datorrela, ezta? Bai. Bueno, begitantzen jat edo dirudi, edo gero besteok esaten ditugu asko berbaz, zesango dutzu, ni pentsaulei hotz egingo dauela, edo esan leize, ez dakizar, ez da. Batez be, urrengo atzizkidun, holan esaldi bat daukagunean. Eta danatira, gitxi asko, parece que esateko modukoak. Baina, karo, batzuetan pentsatzen dugu, hori pentsau leize, edo esan leize, hori apur bat erdalu zainekoa dala. Begira, emoten dau, nik uste dut, beti erabili izan dugu, adverbio eta adjetiboekin sarriago, ez da? Horrek ez dutzu ondo emoten, edo horrek politio emongo deutzu. Hori ontzat hartzuta be, beste aukera alternatiba batzuk baditugula, oso jatorrak, betikoak direnak, eta nire begitan zinoa da behintzat, emoten da horreri kantxa gehiegi emon deutzagula beste esate moduen kaltetan.